Avi, no tengo el WhatsApp en el móvil, o sea que te estoy viendo y estoy viendo el partido a la vez. Saca la tush. Ahora. Y lo coge. Joder, Avi. Va a sacar y lo coge ahora.
Egunon guzti playa handiko errugbi zelaietatik. Gaurkoan errugbia daukagu, gaurkoan Euskal Liga, gazte mailan 18 urte zazpikoko jokalarien mailan, eta gaurkoan bigarren multzoko partida daukagu. Txingudi Gabiria Baztan eta Universitario Bilbaoren arteko lehia. Playa handin hasiko da, ligako azken aurreko jardunaldia da, hurrengo astean bukatuko da liga, eta hurrengo asteari begira gehien bat partidua oso garrantzitsua da, bere biziko garrantzia du Universitario Bilbaorentzat. Bilboko taldea liderra baita, Txingudi segarren postuan darabil, 7 taldeek osatzen dute liga hau, eta gaurko kasuan Universitarioak hemen atera behar ditu puntuak hementxe, eta alizatekotan lau ez, 5 izan daitezela, pentsatuko du Bilboko taldea hurrengo astean. Ez barkatu, 2 aste barru bukatuko da liga, datorren astean ez baitago jardunaldirik, eta sailkapena azkar begira baten pasako dugu. 53 puntu ditu Universitario Bilbao, 2 gutxiago Launika Rugbi taldeak, 38, Orbinox bera, partiu bat gehiagorekin, 19 ditu Getxo Bek, 13 Iruña Rugby Club, una 9 Txingudi Gabiria Baztan, eta 3rekin Enbases Rugby Club Rioja taldeak. Izten du sailkapena. Jardunaldiko bigarren partidua da, jokoan beste bat baitaukagu, 10 erdietan hasia dena, partidu hau, kasu honetan, Iruña eta Riojaren artekoa da, Universitat de Navarran jokatzen ari den partidue. Eta guk, jada prehistorik ikusten duzu de playa handi, Irunen gara, Irunen, Euskal Herrian, Ego Euskal Herriko azken ertzean gara, barkatu, Euskal Autonomia Erkidegoko azken ertzean gara, eta Universitario Bilbaoko jokalariak ikusten ditugu, zelaia baldintza erdizkakoetan esango genezake, lokatz nahikoa dago, eta hor, naiz eta gu ez ikusi Txingudiko jokalariak irtetzen ari dira, Aupakak zaleen auspoarekin, epaile jauna aipatuko dugu, azkar batean, Koldo Lizarzaburu aperri bai dela, espero dugu noski, ezer gutxi aipatu beharra partiduan zehar. Partidua azteko minutu gutxi, ja jokalariak prest, gure erlojuaren arabera ja goizeko 11ak dira, eta gu emanaldiarekin hasteko goz. Hori ikusten Universitario Bilbaoko pina, Txingudikoek ere bai, eta partida hastear da, segundu gutxi falta dira lehia hasteko, gure orduaren arabera 11ak dira, eta lehia oraintxe bertan hasi da. Ihes egin diezakea Txingudikoei. Eta partida hasi berria dugu. Jokoan jarriko du Universitario Bilbao ez egin die Universitariokoei. Baina ezin. Hortaz, jokoan melea zelai erdian.
Elea, obala, barnean, eta unirentzat da leheno bala. Lehen eraso fasea. Pasea, galde batetik bestera, ieska egin nahi du korrika. Harrapatu dute, plakatu dute Unibertsitarioko jokalaria. Obala, ezerretik eskubira. Plakaketa fasean. Berriro, erpinera. Eta goizeko lehenengo etxegoa, ez dira 2 minutu pasa. Partida hasienetik eta goizeko lehenengo etxegoa dugu. Bigarren minutuan. Universitario Bilbao aurretik eaba seinalea modu zuzenean berreskuratzea daukagun. Da. Ondo ekin dio Universitario partidari. Modu zuzenean ekin dio. Aurretik Bilboko taldea. Eta entxegua eta transformak eta utz eta 7. Ondo ekin dio unik. Ondo ekin dio. Orain badirudi, seinalea. Ere guretzat modu onenean dagoela. Eta jokoan, berriro. Universitariok bereak eta bi egin nahi ditu gaurko egunez. Leia aurrera atera behar du presioa ezartzen jarraitzeko. Eta multzoa irabazi nahi badu. Universitario, gogoan hartu, bigarren minutuan gara. Irunen gara. Playa handiko zelaietan. Eta hasieratik oso ondo ekin dio unik. Leiari tuxa jokoan. Aurreraka egin nahi du etxoko taldeak. Esker eskubi. Plakak eta bekaldean, obala hor, bizirik. Ea ba, aurrerakin nahi dio txingudi Gabirio Bazanek. Berriro eskubirantz. Plakak eta denak aurretik eraman ditu. Eta zigor kolpea Bilbotarren alde. Egala bilatuko du. Egala eta metro batzuk aurrera egitea. Eta modu oso zuzenean. Momentuz, utz eta 7. Utz eta 7, Universitario Bilbaoren alde. Momentuz,
Lehen minutuak, naiz eta universitariok egin duen lehenengo entxegua, nahiko zabalak izaten. Adi, erditik, bigarrenaren bila. Bilboko taldea baina Obala aldu du. Obala, Gipuzkoarrena da. Atzeraka, ostiko eta kanpora. Eta arazoak saiestu nahian. Eta momentuz, lehen minutuak, 6 minutu terdi gure ordulariaren arabera. Hor jarriko du universitariok. Obala jokoan, eskubiruntz. Aban. Abana dira zibe paie jauna. Horen txingudik aurrera kajo beharko du. Melea izango du eta ikusiko dugun nola baliatzen duen mele hau Gipuzkoar taldeak. Euskal Herriko ekialdeko taldeak. Obala betik. Alde batetik bestera. Plakak eta Bortitza. Da. Zior kolpea de Bilbotarren alde. Azkar jarri dute jokoan. Aurrerak egin nahian, bultza eta bultza. Ea, eskerrea berriro, tokitxoa bilatzen. Ea, bala, hortik atera behar dute. Plakak eta ona. Zalegoen horroak entzuten ditugu Plaiondiko zelai honetan. Jende horbildu da goizoko 11ak tan hasidan partidera. Orondarribia ikusten duzue. Nero universitario, plakak eta fasean. Bigarren plakak eta egin nahian. Ezkerrean muitu nahi. Eta entxegua! Aiatu da. Entxegua. Utz eta 12. Hamargarren minutuan gutxi gora bera. Eta hamargarren minutuan. Minutua izateko. Aldeak handiak. Momentuz. Eta enfermak eta jaurti. Eta ez du asmatu. Ez du asmatu. Utz eta 12. Aldea handia. Jada partida hasi berria izateko. Bilbotarren alde. Bala berriro jokoan. Eta berriro melea zela erdian, xakea ez da zuzenena izan.
Ea ba. Obala jokoan jarriko du Bilboko taldea. Monduz jaune eta jabe markara gailuan jokoan baino gehiago, baina bietan utz eta amabi. Hor, obala, atzeruntz. Nabidatzen duen bere tokitxoa. Batetik eta bestetik sartzea, obala, oraintxe universitario, obala txingudi. Ez, abantaia zegoela dirazi du epaia jauna, hortaz, zigor kolpea, eta azkar atera du, pikardi handiarekin. Ea, zer gertatzen den jokaldi honetan, arratsaldeko hirugarren. Goizeko hirugarrena barkatu. Goizeko hirugarren txegoa, uni etorri da bereak eta bi egitera, utz eta 17, bereak eta bi egitera etorri da. Irun aldera, eta horren erakusle da, markaragailuaren diferentzia partidako altuera honetan. Ordu laurdenera ailegatu ez, eta utz eta 17. Ama, transformaketarik ez. Transformaketarik ez. Eta momentu utz eta 17, diferentzia handia. Bilboko taldearen alde, diferentziak nabarmenak. Orain, jokoan obala txingudi, eta obala zuri gorri. Lehen zatiko 14 minutuan sartuko gara. Ondo zaipatu, adibidez, lehenengo itzulian jokatu zutenean, diferentziare erraldoia izan zela, 78 eta 12 Bilboko taldearen alde. Eta gaur, momentuz, diferentziak ere erraldoiak, txingudi, berreskuratu dugu bala. Plakak eta ona, alde batetik bestera, barnetik sartzen saiatuak, irundarrak. Ikusiko dugu zer gertatzen den jokaldi honetan. Lehen zatiko ordu laurdenera ez gara jatuta jada diferentziak markagailuan erraldoiak dira. Obala, berreskuratu du txingudi, zigor kolpean, ostikoa, eta urrera baina ez da irten, hortaz, obala bilbotarna da. Ondo. Alde batetik bestera mugitu nahian. Ea ba, ondo askatu du. Ta entxegua, utz eta 22, entxegu festa momentuz bilbotarrentzat. Markagailuak. Gezurrik ez du esaten. Eta 16. minuturako utz eta 22. Dijo a partida.
Momentu zutze eta hogeita bi. Eta transformaketa ere barrura. Ez. Ez. Ez da barneratu transformaketa. Sakera txingudi. Obala bilbotarna da, berriro. Adi, zera Joshua. Beste txegu bat izan daiteke. Eta Zutoina azpitik. Utze eta hogeita zazpi. Eta 18 minutu eskasetan. Aldea. Erraldoia da, bitaldeen artean. Lehen minutuetan nahiko mantendu du emaitza etxeko taldeak, baina momentuz utz eta hogeita zazpi. Momentuz emaitza latza. Aldea erraldoia. Ostikoa, obala berriro bilbotarrentzat. Aurreraka Bilboko taldea. Aurreraka entxegoaren bila. Ikusiko dugu. Entxegutik, beste entxegu batetik oso hurbil. Eta lehen ez dugu zehaztu. Transformaketa, bai, barrura joan dela, utz eta hogeita bederatzi, gure kamerean ez daukagu ikusgai. Eta di, bezen txogu bataia daiteke. Eta melea hurbil. Melea entxegunetik hurbil. Hortik txingudi alde batera. Eta lehen zatiko erdikaldean gara. 20. minutua pasa berriei. Eta partidua kolore bi ditu, zuria eta gorria, Universitario Bilbaoren koloreak. Utz eta hogeita bederatzi. Errezegi Bilbotarrak aurretik.
Hor, aurrera joan nahian. Azken metroetan sartuak. Bilbotarrak. Eta zigor kolpea. Azkar atera du. Azkar egi. Azkarregi egin duzakea. Ja ba. Aurrera joan nahi du. Eta gelitu du eraso fasea txingudi. Aurrera, ostikoa, universitarioentzat jokoan. Erasora, entxegoaren bila. Aurrera doaz. Bilbotarrak. Erbin batetik bestera eta zutoin azpitik beste entxegu bat. Utz eta 34. Jaun Andreok, gogoan hartu ETB honen garela 23. minutua pasa berri. Eta orain transformaketa eta gero. Emango dizugu berri zer dagoen asteburu honetan. Euskal Telebistaren bai OTT-an, bai ohiko telebista formatuetan, kirol asko eta kirol oso ezberdinak. Ostikoa jotzear. Eta transforma eta utz eta 36 emaitzan. Diferentzia handiak. Eta asteburu honetan, emanaldi asko gaur futbola izango duzu. Arratsaldean zehar 2 partidu. Bi partidu izango ditugu. Lauterrietan. Futbola. Gazten ororezko maila Atletik eta Eibar. Eta gero birpasatuko ditugu. Hemen dirudi beste entxegu badatorrela. Eta badator. Eta festinutxa ematen universitariok. Hauek barkatzeko gogo gutxi. Utz eta 41. Momentuz. 25 minutuotan. Da ea ba. Transformaketa ere bai, utz eta 43, jaun Andreok. Bueno, jarraituko dugu asteburuko emankizunekin eta bigarren refef emakumezkoen futbolaren arabera, futbola izanen dugu ere bai. Arratsaldean azkeneko jardunaldiko lehia Atletik B txapeldunak Bizkerre hartuko du etxean. Gainera, Euskal Telebistako ohiko plataformetan
Aurrarra txalde ziruterdietan hasia erremontea, berria txapelketako finala jokatuko da. 5:04 eskupilota, Artola eta Peña. Bihar 11:00 trinketea, binakako finala. Partida Espinal, Dukaxu eta Ziarrusta Ugartek jokatuko dute. Bietatik aurrera Jesa, Bastoña Jesa, txirrindularitzako proba ezaguna, eta 5:04 Bilboko Deportibotik Zabala Artola Peñaren artekoa Eskurdin jokatuko da. Adi aurreraka joan nahi du Txingudik. Presioa saiestu nahian. Irungo taldea, baina ez du lortzen ari. Eta zigor kolpea Bilboko taldearen alde. Ostiko aurreraka. Eta obala Txingudirena izango da. Aipatu beharrean gara, ere bai, gure irratien emanaldiak. Gaur 2:00 hasiko dira, bai Hiru Erregen Maila Euskadi Irratian, bai Kirol Festa Radio Euskadin eta Radio Vitorian Arabaiz Mallorcaren emanaldia. Euskadi Irratian eta Radio Euskadin gauean Atletico Madrid Athletic Lehiari ere eskainiko zaio zati bat. Eta Radio Vitorian 7:00 lehia erabakigarria Liga Femenina Andesan Unión Estepona eta Araskik irabaziko balu. Salvazioa lortuko duke azken jardunaldia baita, eta Araski gehien bat Juventus Badalonarekin dago lehian jaitxera saiesteko. Obala, melean, Txingudi mugimenduan. Atzeraka, joko fasea eratu nahian. Irungo taldea. Baina hemen jokoan melea izango dugu. Epaiaren aginduetara jokalariak. Eta obala jokoan. Aurrerak egin nahian Universitario eta oso zuzen Zutoina Azpitik. Utz eta 58. Zutoina Azpitik. Lana ondo osatu Bilboko taldea. Lehen zatiko ordu erdira ailegatuko garen honetan. Eta transformak eta ea zer gertatzen den. Ostikoa eta transformak eta barrura. Utz eta 50 jaun Andreok. Aldea oso handia da. Eta bilbotarrak oso nagusi. Partidua hasi eta berehala jarri dira aurretik. Eta hortik aurrera aldeak ondo erakutsiz Universitariok.
Ostiko eta jokatzera. Motzegi. Eta berriro melea, zelai erdian. Ea ba, lehen zatiko azken minutuetan sartua gara. Eta momentuz jaun eta jabe. Bilboko taldeak. Alde batetik bestera atera nahian. Entxegua osatu nahian. Ikusiko dugu zer gertatzen den. Alde batetik bestera. Obala mugitu nahian. Eta ikusiko dugu. Ea ba. Entxeguaren bila Bilboko taldeak. Lortzetik hurbilez. Lortu duela, ez da hurbile egotea. Lortu duela. Entxegua. Utz eta 55. Momentuz Bilboko taldea jaun eta jabe. Gaurko lehian. Ostikoa. Barrera. Transforma eta. Utz eta 57. Ikusten ditugu jokalariak bigarren zatiari begira beroketa ariketak egiten. Eta ostikoa. Ea ba, aurrera. Epaiak adierazi du hori ilegala dela. Hor, aban bat egon dela. Aldaketa. Universitarion, gure denboraren arabera, 35. minutua bete berria da. Txalokadak playa handin. Eta melea. Jokoan jarriko txingudi Gabria Bazanek. Oruntz. Ea ba.
Esker eskubi. Obala, aurrera mugitu nahian. Berreskuratu du Universitario. Ez berriro txingu gudiarna da. Eta zigor golpea, eta abiadura bizian Universitario. Beste entxegu bat. Beste entxegu bat. Beste entxegu bat. Eta gogoan hartu lehen maila honetan zatiak 35 minutura direla. Eta jokaldi honekin bukatuko dela lehen zatia. Playa hondin. Ez da jaurtik eta zuzenena izan, atsedena diragoaz, utz, eta 72.
Utz eta 77. Entxegua. Eta barkatu. Gure lehen minutetan izan dako eragozpenen gandik. Bigarren zatiko laugarren minutua, bosgarren enaiatu beharrean gara. Eta ez du transformaketa baliatu. Bilboko taldea. Berrogeigarren minutuan. Utz eta 77. Jokoan txingudi eta hor. Atera du Universitarioko jokalaria eta tuxa izango du txingudi nahiko errazez, nahiko hurbil. Entxegunetik. Hortaz aukera paregabea balio. Nahiko du. Bidazo aldeko Irungo taldeak. Oan hartu, playa hondin gaudela. Ordanak ikutu, baina obala bilbotarra da. Ostiko aurrera. Berakaketa, erain nahian. Uni, bigar nahian ere, zirugarrenean gelditute. Ordoa txingudi Gabriel bazan. Aurrera egin nahian, entxekoa lortu nahian. Eta ezin. Eta atzetik jarri beharko jokoan Universitariok. Ostikoa. Eta hor berrezkoatu txingudik. Ondo. Eraso fasea eratu nahian. Lehama eta zigor golpea. Ostikoa. Kanpora. Gogoan hartu, bigarren zatian. Gaudela. Zortzigarren minutuan iaia. Eta partidua erabakita dago. Utzeta 77. Ea ba. Azken minutuetan txingudik puntuen bila jungo da, puntuatzearen bila, Universitariok badaki lan bikaina egin duela erasoan. Amaika entxegu eginak, amaika, aze marka.
Eta momentuz, hamaika antxogu horiek, jada bonus ofentsiboa eman diote, noski. Eta alde handia emanez. Melea, universitariok. Zatea nahian, hor, subsidiaren adina. Plakak eta ona, eginez, txingudik. Eta, hobala berreskuratu du. Etxeko taldea. Ostikoa. Eta, hobala zelai erdian. Txingudik jarriko du jokoan. Tuxa. Haintxe bertan jokoan. Erdi eska. Eta zigor golpea. Unirentzat, hauek azkaratea nahian. Bizkaiko hiriburuko taldia. Osa, azkar atera nahian, baina azkar egi. Bigarren zatian, hobeto txingudi. Lehen zatian, zigor gehiegi. Jaso egin du irungo taldea. Hor, obala kanpora eta tuxa. Bilboko taldearen alde. Obala, aurrera eta atzera eraman nahian. Hor plakaketak. Aurrera pausoak egin nahian irungo taldeak. Eta lehiak azken minutuetan sartzen. Bigarren zati honetan lehia erabakita dago. Uni markara joa aldea du nahi, txingudik. Aldeak murriztu nahian. Erasora txingudi. Lakak eta ona. Ja, ba. Hortik aurrera egin nahian. Ea ba, entxegoa aurrera egin nahian. Eraso fase bete-betean. Obalak ies egin dio talde. Etxeko taldeari. Gogoan izan biharren zatian gaudela da.
Lehiaren bigarren zatian gaude. Hamalaugarren minutua pasata. Erasora Txingudi. Ondo. Txokotaldiak. Aurrera karan egin nahian. Ea ba. Oraintxe fase garrantzitsu batean sartu gara. Ikusiko dugu. Txingudik aurrera jo nahian, ea ba entxegurik dagoen. Eta hor dago! Entxegua! 5:67. Eta zaleen poza ere bai, Zaleen poza bazekiten gaurkoan lan zailak izango zituztela. Baina nola ospatu duten entxegua eta nahiz eta partidua galduta ikusi 5:67, baina entxeguaren poza ez dute ez dira bera joan. Ostikoa. Eta transformaketa! 7:67. Eta ara da, jaun Andreok, 12 minutu eskasen faltan. Ez barkatu. Gure, galdu lapixat. Denboraren nozioa, 52. minutua da. Eta bigarren zatiko erdialdean. Egin duen txegua Txingudik. 18 minutu geratzen dira lehia bukatzeko. Eta momentuz emaitza 7:67. Bilbotarren aldekoa da. Hola, jokoan. Atzerut, mugitu nahian. Obala galdu etxeko taldeak. Obalaren nagusi universitario. Ondo bitaldeak, lan bigaina inez. Eta hor universitarioko jokalariak esperoan Txingudikoak planifikatzen ari dira jokaldia.
Berreskuratu du Obala Universitariok. Aurrera egin nahian. Ikusi dugu. Eta entxegua. Entxegua! Bigarren zatiko 20. minutuan. Amabos eratzen dira partidua bukatzeko. Transformaketarako aukera izango du. Unik. Oia ba. Ostikoa. Eta transformaketa. Zazpi eta 74. Partiduari ordu laurden geratzen zaio. Aurrera jo nahian txingudik. Obala Bilbotarren esku. Oso ondo saiestu egin da. Unik. Jokaldi honetan. Adi, Obala. Datetik bestera mugitu nahian. Zuziriaren adina eta beste entxego bat etor daiteke eta etorriko da. Zutoien azpian utzi du Obala. Zazpi eta 90. Emeretzi. Orain bigarren zatian suspertu egin da. Etxoko taldea eta 7 eta 81. Egur handia kanpoko taldeak etxekoari. Unik gaur lan bikaina egin dez. Eta momentuz lan bikaina eginez. Kanpoko taldea. Hondarribin. Irunen barkatu. Bultzada eman nahian. Txingudiko taldea.
Eta defentsa fasean talde irundarra oraintxe. Adibidez, entxegu bat aia daiteke zerasora azkar dijoa talde bilbotarra, baina oso ondo gelditu du Txingudik. Oro mala, ondo. Defentsan danak aurrera egin nahian. Azkar jarri du jokoan Txingudik. Ostikoa eta egaletik kanpora. Minutu 10 Hon Andreok lehia bukatzeko hementxe. Playa hundin. Zalek, bultzaka, eman nahian, etxeko talde, ari, txeko arrobia. Digure arrobiko kiroleariak, zuzatu ZTB honen. Noski euskal kirolariak sustatuz. Eta nola ez gaurko lehian. Errugbiarekin ere bai. Hauek dira errugbiaren etorkizuna geratu zaitezte. Talde hauekin. Etorkizunean urte batzuk. Pasata, maila handian egongo dira. Obala. Irundarna da, melea irundarra da. Eta orain, Txingudi, erasoan saiatuz. Obala. Bilbo tarna da, kontrarasoan eta dientxegoa jatu daitekela. Eta hor dago entxegoa. 786. Bigarren zatian ere. Indar erakustaldiak kanpoko taldeak emanez. Eta 8 minuturen faltan aldeak erraldoi. Ja ba, ostikoa transformaketa. Dagoen ala ez. Eta bai. 788. Gogoan hartu, ETB honen. Gaur beste bi kirol emankizun izango dituzuela futbola arratsaldean. Alde datetik Gazteen, Ohorezko maila atletikek eta Eibarrek neurtuko dituzte indarrak eta bestaldetik emakumezko mailan bigarren federakundearen azkeneko jardunaldia Atletik B txapelduna igo berria lehen federakundera pasan artean
Madrilen lortu zuen igoera, Bizkerre hartuko du Bizkaitarren arteko derbian. Sakea eta obala jokoan. Ea ba. Aurrera fasean. Eta beste entxegu bat. Beste entxegu bat, zazpi eta 83. Nekea bi taldeen jokalarietan. Eta ikusiko dugu zer gertatzen den obal honekin. Kolpea. Eta transformaketarik ez. Transformaketarik ez. Era ba, ostiko eta aurrera. Ostikoa. Obala bilbotarrena da. Obala zuri-gorri. Azken minutuetan sartuak gaude 7 eta 83. Egia da aldea oso handia dela. Bi taldeek azken segundutara esfortzatu nahian. Segundutara arte. Aurrera jo nahian, txingudik. Ostikoa. Eta universitarioko erresuratu bala. Eta alboko egaleko marratik atera dugu. Lehiaren azken minutuetan sartuak gaude. Ea ba. Obala gora. Berreskuratu du universitariok. Atzeraka. Esker eskubi. Plakatu nahian etxeko taldeak. Arazoak ekidin nahian.
Da zutoina azpitan beste entxegu bat. 7:88 azken minutuetan. Sartuak. Gauden honetan. Ikusiko dugu. Transformak eta teorian nahiko erresa. Eta leia hementxe bukatu da. Ostik honekin 100. puntua inez. Kanpoko taldeak. Txingudi Gabiria Gaztan 7, Universitario Bilbao 100 aldea handia izan da. Ella izan da alde nabarmenak. Eta oso nagusi izan da kanpoko taldea. Eta hemen pasalekua. Eta guk agurtzen jungo gara. 7 txingudi 100 Universitario. Aurrena pasabideak etxeko taldeak egingo dio kanpokoari. Beti ere kiroltasun handiz badakigu zer dan rugbia. Eta orain txere pasabidea aldrebez txingudik Universitario hori. Einen. Eta orain Universitario txingudiri. Jaun Andreok, eskerrik asko gurean egoteagatik. Eta horren arte, gozatu larunbataz.